urruti zaude mundu hontatik, librea eta bakarra. Inoren menpe kantatzen duzu, eta zure boza da zilarra. Zuekin Eider Mendoza Larrañaga, Gipuzkoako diputatu nagusia. Neri ere tokatu zait, etzazue parrekin, nik ere erabiltzen jo eta horreko. Ruper, lagunak, arratsaldeon eta ongi etorri danoi. Abadia saria emateko ekitaldi hau, hitzordu maitatua da Aldundia osatzen dugun guztiontzat. Ekitaldi kutxuna. Dagoeneko 24 edizioz, sari honek aitortzen du Euskararen biziberritzean arrasto sakona utzi duzuen hainbat lagunen ibilbidea. 2 hamarkada baino gehiago, Euskal hizkuntzaren aurrera bidean ekarpen nabarmena egin duten pertsonen eta elkarten lana aitortzen. 25. urteurrenaren atarian, aurtengoa egin nahi genuen Abadia jauregiaren aitzinean. Mugarri bat ezarri sari honen ibilbidean. Zientzialari eta Euskararen sustatzaile aitzindaria gogoratuz, bere etxean bertan Hendaiako Erlaitzean. Tamalez gaurkoari aterpea jarri behar izan diogu. Noiz eta markada gero, Europar meteorologoek borraska bati Aitor izena jarri diotela jakin dugunean. Edonola ere, leku berezia eta esanguratsua da Tabakalera eta espero dut guztiok gustora sentitzea bertan. Okasioak merezi duelako, Abadia saria jasoko duen Ruper Ordorikak merezi duen moduan. Herria da gorputza, hizkuntza bihotza zioen Salvadorrek, eta kultura da arnasa gehituko nuke. Sorkuntza delako hizkuntzaren errotari eragiten dion indarra, hizkuntzaren sugarra etenik gabe bizirik mantentzen duen auspoa. Ekitaldi honen azken edizioetan dagoeneko hainbat aldiz bat etorri gara Euskara bidegurutzean dagoela esateko garaian. Euskaldunok bidegurutzean gaudela alegia. Bizi ditugun garai naziotan, asmatu beharrean gaudela hizkuntzaren erabileran eragiten. Azken hamarkadetako bizi berritzearen ondoren, atzerapausorik bizi ez dezagun. Trantze honetan aurrera egiteko, gaurkoan nahi dut sorkuntzaren indarra lehen mailara ekarri. Sortzaile zareten guztion lana aitortu eta balioa azpimarratu. Bistan da, Euskararen bidegurutzean, hizkuntzaren biziberritze prozesuari hainbat koordenatu berri markatu behar dizkiogu. Elkarlanean eta modu partekatuan markatu beharreko koordenatuak dira guztiak ere, eta horien artean kokatu behar dugu Euskaraz sortutako kulturari eman beharreko bultzada. Guztion artean, indartu dezagun euskarazko literaturak, musikak, ikusentzunezkoek eta oro har euskarazko arteak euskaldunon bizitzetan duen eragina eta presentzia. Sortzaileen ausporik gabe, euskara bizi daitekelako akaso bulegoetan eta eskoletan, baina nekez kale kantoietan, nekez pantailetan, bazkalosteko solasetan, taberna zuloetan edota gure seme-alaben ametsetan. Anton Abadiak berak, hizkuntza bizirik mantentzeko ahalegin aitzindari hartan, kulturari bere biziko pisua eman zion. Erreparatu besterik ez dago, lore jokoetan zer nolako garrantzia zuten literaturak eta bertsogintzak, kantuak, musikak, dantzak eta antzerkiak. Eta hain justu ere, Abadiak josten asmatu zuen sokaren gaur egungo muturrean, leku berezia du gaur omentzen dugun Ruper Ordorikak. Bere musikaren eta ahotsaren bitartez, iturri anitzetatik edanez, euskal kantagintza muga berrietara zabaldu du Ruper Ordorikak. Unibertso propio bat sortu du,
euskaratik eta euskaraz beti. Mugarriz mugarri eraikitzen ari den ibilbide horri esker, sormen eta kultur erreferentzia aberatsak eskaini dizkio euskal hizkuntzari eta euskal kulturari, euskararen herriari berari. Asko eman diozu, asko ematen diozu euskarari, eta ematen diguzu euskal hiztunoi. Doinu ahaztezin bilakatu dituzugu Atxaga, Linazasoro, Sarrionaindia eta Iturralde besteak beste. Eman dizkiozu euskarari Brooklyneko gitarra hotsak edota Santa Anako aire tropikalak. Berritu dituzu kopla zaharrak, zure unibertsora ekarri dituzu guztiok hainbeste maite ditugun azukreko eskorrak. Zure abestiak kantatzen ditugu antzokietan, ostatu bazterretan, kafe antzokietan edota Olabideko bordan. Taldean naiz bakarka zure kantua izan liteke zakurran zaunka katian, baina baita ere kantu leuna edota haizea garizumakoa. 1980ko hamarkadan argitaratutako lehen disko haietatik abiatuz, kantagintzaren eta rockaren arteko sorozabalean eman dizkiozu makina bat abesti, doinu eta hitz euskarari, gure hizkuntzari. Eta horrekin guztiarekin euskal kantagintza eremu berrietara eraman duzu. Roka naiz kantu tradizionala uztartuz, nazioarteko naiz hemengo musikariekin elkar hartuz, literatura eta artearekiko zubiak landu dituzu. Aske eta apal, oso apal esango nuke. Sorkuntza prozesua eta hizkuntza bera beti zainduz eta aberastuz. Hori guztia dela eta euskarari eta euskal kulturari egindako ekarpen jori eta agortezinagatik Abadia saria Ruper Ordorikari emango diogu gaur. Baina omenaldi honek ez du izan nahi soilik Aldundiaren aitortza. Asko eta asko dira Ruperzale Gipuzkoan eta Euskal Herrian. Egiten duzuna eskertu nahi dutenak eta ale bat eskaini nahi dutenak gaurko omenaldi honetan. Hona hemen, sentipen konpartitu horren lekukotza bat. Sari hau gu guztiok eskaintzen dizugu gaurkoan. Bizitza ikatza bezelako labetxo moduak isurutzen hasi zenian. Disredin badiako kaian eseritzen haide plano eroriei kantatzeko. Sagarraren loreek suatu zuten eta niri odolasi zitzaidan sudurretatik badoza xuiko komuna publikota pornografia irakurtzen hain nintzenian odele. Eta alkimistek txosten bat eman zuten argitara, plusbaliaren alde azaldu zera bat, eta errestaurantean
frontetik bi homosexual bota zituzten, arrazoi komertzialak zirela merio, zirela merio. Bakadadearen milaka kopia imprimatu ziren neguaren jatetan geundelako eta ene osaba batek postale bat izkribatu zian estoa ene urte betetzia zelako estoa iopa eta bide batez bere seguru etxina konseiatu nahi zidalako inoiz ez da jakiten hoi eta ene maitarean telefonoan jozitan kopreza poreko maitasunez gauaren erdian gauaren erdian. Eguneroko bizitza ikatza bezalako labe xomorruak isurtzen hasi zanian etengabe Gero ernari gelditu zen ibaia zerutik ateka bejausitako esperma alkandola larrosak xuriak gorridunak beltzak faltsuak errestan eramanen eta haste berigan ni puta bat naiz oiuztatu zuen ezkontza despedidan xampan Oli beti batetan bere lehen gutun erromantikua osatu zuen sekretaria lotxatiak. Altxabezua, laitxau bakau erdia Ekua heldu zen azkenez eta antzerrek Ope bat egin zuten zeruan Dispentsariotan antitristezi pildorak banatu zituzten ugari Egiptoko zazpi zurritegen edizio galdu eta korrekitu hausmatu guz
Zorionak ramoka saltzeari ekin zigoten tronua ingeru eta kerubinek. Erromako boltsan mila liburu erregalatu zituzten bankuekora eta bereziki labora eman dira. Baina alperrik zen berandu dabiltza da ez dute ezer lortuko ezkero. Palazioak lurrera doaz kartzeletako bat bitzatu egin dira. Eta kuligo gabiltzak kaletan diantezko alta nahiaz jantzen. Zenolako garrantzia daukan sorkuntzak, zenolako garrantzia daukan kulturak, musikak, kantuak, gutako bakoitzarentzat, gure herriarentzat eta gure hizkuntzarentzat. Hortaz, aitortza egin nahi dizugu gaurkoan, eta ikusi duzu zenbat jendek aitortza hori egin nahi izan duen, eta gaurkoan ere zenbat jende bilduan hemen, zuri aitortza egiteko. Baina aprobetxatu zor buzo laranjak ikusi direla, guk aitortza egiteaz gain badaukagu beste zeregin bat ere, eta da gutako bakoitzak ere jarraitu behar duela bide horretatik, eta auspotu euskera eta eragiten jarraitu dezagula gutako bakoitzak elkarrekin lanean. Iritsi da momentua Abadia saria zuri eskaintzeko. Mesedez, oholtza gainera igo zaite, Ruper. Nik ez diot kanturik eskatuko, baina bai hitz batzuk gurekin konpartitzeko. Ruper, zurea da hitza.
Eskerrik asko danai. Eskerrik asko, diputatu nagusia, aizkidiak. Ne peredikik ekarri dut hemen lehen eider ari zinelarik olako laudorioak esaten pensatu nire artian beste bati buruz ari zinela zen eta azkenian bitxia sari bat hartzean norbeak gehien maite duen langintzari esker, ez da. Azkenian Beyoncék bezala neupe nire hautazko hizkuntzan kantatzen dut eta danok bezala mundu ontan gehitxuenok bezala. Eta eskerturik nauzue, mila esker handixa dan hori. Baite, jakintzazu asmatu dudala zu zinala sorpresa, zure tresna ikusi baitut eta konten nahi benetan bialtzi zu bat. Nire egun berekoa baita, eta badu harreman. Badakitu hori hau, Euskal Kantari guzien izenean eskaini zaidala, eta hala onartzen dut. Gaurkoa abagune bikaina dut gure aurreko belaunaldiaren lana goraipatzeko. Hein handian haien gandik jaso nuen barru-barrutik mintzo zitzaidan mundu bat, nire musika gustuekin bat egin zezakena. Oñatiko eskola denboretan, euskal kultura zeharo debekatuta zegoenez, etxeko giroan aurkitu genuen lehen babesa. Gero, erdi izkutuan lortu diskoetan hasi nintzen mundu berri ura deskuritzen. Gure belaunaldiko askori gertatu bezala, ordura arte ingelesez entzuten nituenak erakartzen ninduten gehien bat, eta euskal abeslari haiei esker emeki, sartu nintzen kantutegi zaharrean, eta gure jendearen berbetean eta doinuetan. Bagenuen nondik heldu. Etxagun irurik kantu gontzaile deitzen zigun, eta hau da kobalakariaren lana, segurki. Doinuz eta hitzez bizitza ospatzea eta haien galerak ere bai. Eskenatokira igo nintzen lehen aldian, 15 bat urte nituela, Michel Labegeriren kantu bat jotzeko izan zen. Gasteizen. Michel Labegeri Frantziako Errepublikako senatore eta euskaldun kantaria. Bitxikeria dirudi, egun ere Errepublika gure hizkuntzaren irakastea bazterreko konsideratzen baitu. Labegeriren abestiek bere ondare politikoa, baino oihartzun handia bildu dute, eta hor dartza gure esperantza, hizkuntza dugu bizi iraupenaren itxaropen. Antxon Balberde hemen da. Eta nahi, lehen ikusten ditut eta nahi nizun hitz hauek zuzenean esan. Antxon Abadia jakintxuaren horretan gaude hemen, bere jauregiko tabakaleran ikusten duzuen. Abadia jaunak bere garaian Euskaldunen aita izendatuak, 7 bat irudikatu zuenak, ukanen zuen behar bada Euskal Herriaz hainbestetan aipatu den ikuspegi mitikoa. Baina baita ere garbi zuen herri kulturak eta gurea bezalako hizkuntzak laguntza antolatua behar duela. Kultura hegemonikoen eraketan gertatzen den bezala. Mezenazgo bat nahi bauzue. Hegoaldean berriz, nene ustez gero eta gehiago, piramide inbertitu baten itxura hartu du euskararen munduak. Goiko alde zabalean laguntza jasotzen duten komunikabideak, teknikariak, bitartekariak, aretoak eta abar luze bat lehoke, eta beste muturrean oinarria behar zuken tokian, bertize mendrean, euskaraz sortu nahian duinki iraun ezinik dabilen egilea. Guztion lanak beharrezkoak izanik, ez ote da piramidea poliki-poliki eraldatzen hasteko unea. Bistan da piramide horrek ez duela orekarik. Eta sortzaileari behar duen lekua eman behar zaiola herri honetan. Holaxe ba. Eskerrik asko hemen zaudeten guziei, nire txekui.
eskerrik asko Aldundiari, eta zer esanik ez gure sakeleko mitologian, gure arbasoen arbaso mitikoei munduan zehar ibilita gero, bazter hauetara heldu zirenean, berton gelditzea hautatu zutenak. Esanaz, zuek segi, gu hemen biziko garata. Holaxe bai jaun Andreok. Elorritxoko santuak, Valentin Berriotxoak esaten zuen bezala, akabatu da sermoia. Hainbeste laudorio entzunik pastoraletan bezala beharko genuke turko batzuk kontrako esateko, kontrako gauza batzuk. Iritzi helduak uste handikoak gure herriaz, Goiz eta arrats berriketan gure herriaz. Nik ere nahi nituzke halako segurtasunak eduki, baina gauzak zer dien kontuak ez zaizkitateatzen onge. Hori sueretian nahikoak diren oienak, sasi guzien gainetikan dabiltza egan. Inork ez zidan esan, euskaldun izatia zein neketza dana. Hobenuela hautatzia, munduko hiritar izatia. Kantu leuna nahi nituzke jarri, eguzkia hainurian denari, zaindu maite duzun hori. Esaten didate, zertan abili maite kontuetan.
elkar bizitza jokuan, eta iberriz berso txikietan. Kantu lehuna, hain ikuzte jarri, eguzkia, hain ubian denari, zaindu maite duzun hori, kantu lehuna, hain ikuzte jarri, eguzkia, zaindu maite duzun hori, zaindu gorroto duzun hori, zaindu maite duzun hori. Kantuak eta kantariok oina gara, ez da, lapurrak. Idazlei lapurtzen diegu alaiki. Bereziki olerkariei. Nire zerrenda luzia da, baina hemen ikusi dituzue batzuk nahi nituzke aipatu. Bernardo Atxaga, Joseba Sarrionandia, Jose Mari Iturralde, Luigi Anselmi, eta goguan eta maite ditudan hainbeste hainbat ere bai. Gero kantuak ere beti nahi izaten du musikari bat onduan, eta gaur gonbidatua dute Baionatik, Baionakua, Xabi Etxeberri. Haunitzetan maite du baita ere dantzariak, batzutan doinuak beste frekuentzia batera altxatzen dutelako hotz, eta horretik gonbidatu dut gaur Arangoitzetik Jose Casobon, anda, gero ikutsiko zure. Eta beharrezkoa ditugu teknikariak. Horregatik gaur gonbidatu dut gure sono maisua, hainitz urtetan Endaiako semia, hori da Jan Fokaz, mila esker, Jan, eta gaur etorri da. Gainera, Matie Aranbururekin etorri da, gainera, mila esker, Matie. Ez larritu. Azken kantutxo bat, izen zaharrak. Badut uste, batzuetan euskal gaixoak praktikatzen dugula turismo berezi bat, iparraldera joaten garenean. Nahi dugulakotz ikusi buruan duguna, eta ez gertatzen dena. Luzaro ez naiz ausartu kantu hau ematen, harik eta jende hasi zitzaidan arte idazten eta kantu hau eskatzen iparraldeko jendeak. Kantutxo da bukatzen, mila esker. Gu herria lestuan sortu ginen, Arabasoek aberri mendrea utzi zuten, merkataria beratzek merkedo kario, erosten dituzte gure lurrak, gure jendearen ezurra. Lurrak eta ezurrak, eta badoa zurtaroak, eta gu ere
gero eta gutiago gara girena, gero eta urrutiago ginena. Zer geratuko da gerorako, leku itzenak agian ez besterik, Ursuia itxasu irulegi, altzirik eta txoko maitia. Jendeak misterioa ere batekin, ahoskatuko ditu izen zarro. Jendeak misterioa ere batekin, ahoskatuko ditu izen Mila esker. Oskar, akabatu da sermoia, akabatu da sermoia.